Bermeoko arraina sokaren barne, bermeotarrentzat oso garrantzitsua den egaluse saria izango da urten ere. Sari honekin ekintza puntual edo jarraipen profesionala saritzen da, Bermeoren izena zabaldu eta goratu duenari edo herriaren alde lan egiten dutenei. Maiatzaren 5 arte dago epea, 23. egaluse sarirako proposamenak aurkezteko. Itxuk irratiak arraina sok elkartearen babesarekin antolatzen du sari hau, pertsona erakunde elkarte entitate edo proiektua saritzeko. Arlo guztietako ekintza motak saritu daitezke, kirola, enpresa, kultura, gizartea, zein ekonomia. Irabazlea, epaimai baten bidez aukeratzen da, saria maiatzaren 17an, arraina sokaren inaugurazio ekitaldian emango da. Proposamenak egin nahi dutenek, horri baten aukeratuaren datuak eta zergaitik aukeratu duten azaldu behar dute, horiek aurkezteko hainbat bide egongo dira. Egaluse, abildua itxukimarratxoairratia.net edo turismoabildua bermeo.eu helbide elektronikoetara, itxuki irratiko egoitzara, egaluse saria 120 postakutxa 48 370 Bermeo bertara bidali edo Bermeoko udal turismo bulegoan aurkeztu. Besteak beste, Bermeoko atunontziek, Eleizalde ikastolak, Fray Albertok, Herri Babesak, Juan Antonio Apreizek, Izaro Abesbatzak, Santa Veracruz Kofradiak, Bingen Fernandezek, Iaski Serranok edo Javi Elortegik jaso dute egaluse saria.